Bandejak dira, naiz ta denbora igaro, pentsatzen hasiz zer esan behar dan, erdile lotuta nago. Menu raroa edukitzea etxategin arraro, patata sobra ikusten baita, txokolaterik ez dago. Patata sobran ikusten baita, txokolaterik ez dago. Gure aitzakia nola daukagun euskara, etorri gara euskaratik ta euskararekin bertara, baina jantoki hontan menua nola beti dugun traba, gurean eta barazki artean vegetal geratu gara, gurean eta barazki artean vegetal geratu gara. Jende modu ta persona, ibaita bilok beti eiten dugu, bertzo baskariro broma, ia saioa egiten dugun, batzeko ditugu lagun. Gaurkoan hainbat motio, bertzo salea tabanoani, gorantzastiro astiro, ona etorteko esan deustie, ta ona igona segido. Tranquile gonze, urrengo urtean, urbilduko naz barriro. Bertsolaria naizta maite dut nik gaua, lasai normala dugu baitatzeak gaua. Gauza bat da bertzotan egitea ara. Honek ona ez zuen nahi, baina bai ospara. Honek ona ez zuen nahi, baina bai ospara.